Izugarria, osea, nik egia esan atzo bizi izan giroa ez dut inoiz bizi nire karrera osoan. Ezakit, zerbait magikoa uste izan zala. Hasiera-hasieratik, lehenengo gola sartu genunetik, jendea bueno, bizkarrez jarri zanean eta bufandak airean eta ez dakit, izugarria izan zan eta neri bueno, oio ipurdia jarri zitzaidan zelai erdi, osea, partidu erdian, partidan zehar. Igande asko egon diala hemen Z7, notzakin, euriakin, haizeakin eta jendeak bueno, laguntza eskaini digu, jendea egon da eta hori beti da eskertzekoa, baino atzokoa bai egia esan izan zala eta denok esaten dugu berdina, ez duze ba, berezia. Bi partio gelditzen zaizkigu eta buruan daukagu bigarren postu hori, orduan ba, egia da pozik gaudela, egia da ilusiozteri gaudela, baino lanean jarraitu behar dugu, gaur entrenamendua izan dugu. Helburua bigarren postua da, uste dut gaina, bueno, denboraldi osoan zehar daramagula bigarren postu hortan, oso zaila da, hain erregularra izatea denboraldi luze batean, eta argi daukagu guk, denok barrutik, bai, Championsa sartu behar ginala, eta hori zala helburua, baina benetako helburua bigarren postua dela. Urte osoan zehar bai hasieratik eta bai nola bukatzen ari naizen ere oso gustora nago ba, bueno, egindakoakin eta egindako lanak uste dut ekarri izkitela frituak. Bueno, a ber, azkenean uste dut alderdi psikologikoa landu behar dela eta lantzen dutela. Bestela zai izango litzake, esaten duzun bezala azkenean ondo dago dena ondo danean eta bueno, gauzak ateatzen dianean, baino gero bai egia da, ba, bueno, denbora litxarra datozenean eta ba, azkenean egia da taldeari behidatzen zaiola, baino bueno, eskaparate hortan edo ba, batzuk gaudela. Orduan, bueno, uste dut horrek psikologikoki lan bat dakarrela eta bueno, garrantzitsua dela hori lanketa hori. Asko atrebitzen gea, uste dut divertigarria dela guk egiten dugun jokua, aukera asko, trantsizio asko, joku polita, orduan nik uste hori dela Nataliak eman diguna, ez? Nortasun hori guk ere horrela sentitzea eta horregatik egitea, ez? Azkenean sentitzen duguna egiten dugunean erresago dira gauzak. Eta nik uste Natalia ba bueno, atrebimendu hori ba bueno, ausartak izatea ere eskatzen digu eta behartzen digu. Orduan ba bueno, nik uste hori dela bere alderdi honenetako bat. Momentu txarretan edo partidu zaietan jakin degula trantsizioetan golak egiten, ondo defendatzen. Bazkenean pixkat talde izate horren ondorioa izan dela nik uste. Bueno, jakin degula lehiatzen, jakin degula konpetitzen eta hori dakizunean ba, erregulartasun puntu hori daukazu, orduan hori lortu dugu. Uste dut gelditzeko etorri gehala eta area, edo, bueno, hemen goran iristeak egin behar digula gehion nahi izatea eta uste hori egunerokoan erakutsiko digula. Privilegiatu bat sentitzen naiz, proiektu honen parte izateagatik, Realaren parte izateagatik eta uste dut bai nik klubari eta klubak neri bueno, eskutik helduta gauza on asko aldizkiogula eman elkarri.